aurkeztu dugu Irungo Boska Milak Saldo Foundation aurten babesle bezala, eta berriz ere goiz guztian kiloraren inguru horretan jaia sortuko den egun berezi batean. Beti bezala basiko gara eguna txipitxaka paseoekin, gero ere boska eta milako lasterketak. Aurten ere Euskadiko txapelketa izango du hemen Irunen boskako lehiaketan eta baita ere milako lasterketarekin. Eta gero ere urte bezala handbike eta gurpilko aulkiak lehituko dira ere mila horretan. Eta bukatzeko mila solidario hori berriz ere bizaren aurkako elkartuari euro solidario hori lortzen saiatzen. Asteburua Irunen behigain izango da, bai eskubaloiko errege koparen final horrekin. Eta San Pedroko froga horrekin ere, orduan Irunen izango dugu kirol pilo bat, eta espero dugu jendea gerturatzea, parte hartzea eta disfrutatzea.